Apustu hau 2015-tik dator, Danova Group taldetik. Gu Danova Group taldean gaude eta erabaki bat hartu zen enpresatxo batean partizipazio bat hartzea, digitalizazio munduan dagoen enpresa batean, eta hortik hasi ginen bide hau egiten. Ondorioz, Danova Group taldean gaude gu makina erabiltzaile bezala, Danova, Soaluze, Goiti makina egiten dituzte, ideko daukagu zentro teknologikoa, eta enpresa hau Sabi izenekoa, digitalizazio arloan dianak espertuak, ezta. Orduan zentzu hortan denon artean goaz bide bat egiten, eta goimeken erabiltzaile bezala makinan inguruan ari gera gure proiektua egiten, eta zentzu hortan ordu eta dirua dedikatzen proiektu hontan. I+D aldetikan daukagu hau bideratuta, hortikan ari gera bultzatzen, eta momentu honetan makinen datuak jasotzen ditugu, lainoan biltegiratzen ditugu, eta ondoren tratatzen ditugu eta zein diran lan hildo egokienak gauza hauek lantzeko erabakitzen dugu. Gure aktibitatea nahiko iraunkorra da, 24 ordu gaude lanean, beraz guretzako oso garrantzitsua da momentu bakoitzean erabaki onak hartzea, eta hortarako garrantzitsua da informazioa eta datuak izatea behar dugun momentuan erabaki hartzeko. Ni ziur nago hemendikan 10 urtera emango dian aldaketak garrantzitsuak izan behar dutela eta izango dirala, eta baita ere gure jendearekin eta gure pertsonekin nolabait pixkat koordinatu eta engranatu behar dugula digitalizazio proiektu hau. Nire ustez batek ez dio besteari kentzen, baitzik eta osagarriak dira, bat egiten dugu, eta azkenean egin behar duguna da eskaintzen dizkigun indarguneak aprobetxatu, eta negozioarentzat eta proiektuarentzat onura bat izan dela etorkizunerako. Segurazki honek abiadura emango digu negozioei, zeren informazioa behar dugu momentuan edukitzea eta beste era batea lan egiteko aukerak emango digu, eta guk profesionalok eta enpresan lan egiten dugu prestatu dagoen behar dugu erronka hauei erantzuna emateko.